Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, senideok, gaurko egun honetan, lehenengo jaunartze izango dugu, eta meza santuari behar bezala hasiera emateko, has gaitezen jaunari gure pekatuen barkazioa eskatuz. Jesus jauna bihozurratuak salbatzera bidalia, erruki jauna. Jesus jauna bekatariei dei egitera etorria, Kristo erruki. Aitaren eskuin aldean zaituguna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz, jauna, izan dezagula beti zure grazia, bai aldez aurretik, bai bidelagun, zuk eutxirik, on egiteko prest egon gaitezen beti. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan.
Benetan eta benetara jarraio dago, bai gozea, bai azea, ugaritasunera eta eskasiara. Benetarako badut indartzen hauen arentzat. Nola nahi ere ondo egin duzue nire estualdietan lagunduz. Ordainetan, nire konoikoak oparo beteko du zuen eskasia guztia. Bere aberastasunen arabera Kristo Jesusengan. Jangoiko gure gaitari haintzat gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna, esana. Lehenengo aldiz zure bihotzean Jesus hartzeko. Baina
abia puntu bat da. Ez da helmuga eta hemen bukatzen da, baizik eta abia puntu bat da. Hemendik aurrera, nezetara etortzen zeranean, beste modu batera parte hartu dezakezu. Komunioa ez da bi bakarra, da bizi guztirako Jesusek utzi nahi izan digun bere oparirik handiena. Komunioa bere gorputza gure janari espiritual bezala, gauza oso handia da. Eta egin behar dituzu 3 gauza. Komunioa hartu ondoan. Ez gaur bakarrik, egiten duzu begiak itxi, ez da preziso, baina hobe da, gotan beste eta zer egiten duen da baizik eta zure barrean sartzen zera, eta lehenengo gauza Jesusi eskerrak. Hainbeste gauz eman dizkigulako, hainbeste gauz ditugulako, eta gauza guztiengatik, batez ere momentu hortan bihotzean dituzun gauza guztiengatik Jesusi eskerrak eman, eta zure gana etorri delako bereziki. Bigarrenik, barkazioa eskatuko. Naizki egindako zeak, horien barkazioa eskatu. Jakin da, Jesusek maite dituela, eta beti barkatzeko prest dagoela. Eta azkenik gauza onak eskatu Jesusi. Familien alde, lagunen alde, munduaren alde, hainbeste gauzen alde, eskatu bihotzetik Jesusi. Berak nahi du guk berari eskatzea, eta oso bereziki hola gaztetxoei entzuten dizue Jesusek. Orduzu bihotzetikan eskatu ezaiozu Jesusi. Es un día importante para nuestra parroquia y para, vamos a decir, tenemos una primera comunión este año especial, lo hubiésemos hecho antes, pero por la situación pandémica se ha retrasado y estamos haciendo en este mes de octubre, el mes del Rosario, en el que tenemos en cuenta también a nuestra Madre del Cielo. Jesús, cuando estaba en la cruz, quiso decir a San Juan, ahí tienes a tu Madre. Y nosotros entendemos que nos dice a cada uno de nosotros, a cada uno de sus seguidores. Le pedimos especialmente a la Virgen María por Nora y por todos los de nuestra parroquia. Bye.
Euska dezaiogun jaunari. Eta gure hilakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki Koro Manso eta Simon Elizalde jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten. Euska dezaiogun jaunari. Entzunarita ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Senideok, egin dezagun otoiz guztiok batean eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna, zure fededunen eskariak eta eskaintzak, egizu fedez eta maitasunez ospatzen dugun eukaristia honek, eraman gaitzala zeruko zorionera Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Zuzen, bidezko eta salbagarri, nornai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu jangoikoal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Miragarria da, berak Pasko misterioaz egin digun hau. Pekatuaren eta heriotzaren menpean bizi ginenok, bere oste ederrera deitu gaitu. Eta orain hau dugu izena, jatorri hautatu, errege eta paiz nazio santu eta zuretzat eskuratutako herri. Horrela, ilunpetik zure argi zoragarrira deitu gaituzunok, zure egintza harrigarriak non nahi zabalditzagun. Horregatik aingeru eta goi aingeruekin ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diegu. Santo,
santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardoa hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau bere gorputza data, zuentzat emango dena. Afagondoan, era berean, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire odol berri. Eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gehituzulako. Eta apalik eskatzen duzugu, Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goa jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak, bereziki, Koro eta Simon, eta hildako guztiak ere harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak iztiguaren, guk guztio, betiko bizi egitz dezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin, eta gizadi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizadi eta gizadi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutxiari jarraituz, bitur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zera,
zubietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinesmenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, keinu bat eginez, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuketzen duzu, ekatua, karroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuketzen duzu, ekatua, Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren maila dituak. Jauna, ez da izior, etxea zego, eta orain gora, aiatu da momentua, Jesusen gorputza hartuko dezuna, berez bi modu daude hartzeko, hartu daiteke aboan edo eskutan, gaurkoan eskutan emango dizut. Pandemia garaietan komenigarriago da eskutan hartzea, gero pasatzen denean, nahizun bezala hartu dezakezu. Orduan, ezkerreko eskua eskubikoan gainean jarri, eta gero eskubiko hauekin hartu eta abora eraman. Eta gero eseri, begiak itxi, eta errezatu, hitzekin Jesusekin.
egin dezagun otoitz. Guztiz, altxo zeranez jauna, apalik eskatzen dizugu, zure semearen gorputz eta odol santuez kanaritu daituzunok, parte izan dezagula jainkozko zure izatean. Jesu Kristo gure jaunaren bukartez. Eta zorionak. Nora, berriz ere, eta zorionak danai, familia osoari, eta parroki osoari zorionak. Eskerrik asko bete bezala kantariei, eta abisu bat bakarra, bi abisu barkatu, datorren larun batean, adorazioko turnoa, gaugutzako turnoa izango da, gabeko 9:00. Eta baita ere datorren igandean, domu igandea izango da. Misolariak gogoan hartzen ditugun igandea, kontzientziatzeko, haien alde erregutzeko eta gure laguntza bialtzeko igandea. El domingo que viene se celebrará el domingo del domo y el sábado tendrá lugar el turno de la adoración nocturna a las 9 de la noche. Jauna zuekin, bere ikazaintza dela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren batean.